guztioi, aurkezpena oso ondo egin diazu, marken lehitzen naiz, guztiontzako, eta hemen bakoitzak bere aportazioa ekartzea, ez? Hori izan helburua, nik lehenik eta behin zoriontzea Elgoibarko udala pauso hau ematearren, iruditzen zait, Euskal Herrian egoera diferente asko bizi ditugu udal bakoitzarekin, herrialde bakoitzarekin, egoera soziolinguistiko desberdinekin, tuterako ikusi berri dugu, eta iruditzen zait, kirola euskalduntzeko modu eta biderik onena hauxe dela, udalaek euren partetik jartzea, kirol klubek entzutea eta herriak erabakitzea. Eta uste dut guztiz asmatutako proposamen bat izan dela, Así que hori hasteko. Nik gaurkoan nator kontatzera Berbaizu Euskara Elkartea, Deustuko Euskara Elkartea dena, bere bazkideekin egindako hausnarketa prozesu batetik abiatutako ideia bat. Ideia bat izan zen, ideia horri eutsi egin behar geniolakoan, langile bezala ez, bazkideek agintzen dute eta horri eutsi behar zitzaion. Eta nik pertsonalki, Deustuko kapitain bezala, neukan egoeragatik, aukeragatik, nola eutsi nion, nola eutsi genion, zer proposatu genion kontatzera. Beraz, baliogarria izango zaizue, jakiteko Deustun zer proposatu genuen ahoskoa, gazteen ahoskotasuna lantzeko. Beraz, kirol klubetako zuzendaritza guztientzako dago aurkezpen hau eginda, eta, ea proposamenak gustatzen zaizuen. Lehenik eta behin, Berbaizun kontatu dut, ez? Nola bazkideetatik etorri zen, identifikatuta geneukan kirolguneetan euskararen presentzia oso txikia zela, eta horreri bazkideek buelta bat eman ez zieten. Finean, gazteak edo gurasoak, umeak taldeetan zeuden, eta Euskara Elkarteko bazkide izan da, nola ez dugu aprobetxatuko edo nola ez dugu egingo indarra gu gauden leku horietan, kirolguneetan, ez? Eta aldi berean, egiten genuen hausnarketa zen, Euskararen egoera. Uste dut danon sentsazioa dela, ez? D ereduak bere limitea ikutu duela, gorantza ez goaz ja, berantza bai bete dugula ezagutzaren ontzia, baina ezagutzaren ontziaren aurretik txepetxek behintzat erabilerarena jartzen zuen. Eta hortan indarra jartzea segokigun, biak uztartuta, bazkideek esaten zuten hori, gurasoak bertan zeudela, eta erabileran ulertzen dugu aukera gehiago sortzeko beharra geneukala, orduan, hortik abiatu ginen, hemen gogo eta prozesua eta Euskarako arnazgune eta beharren identifikazioa jartzen dut. Hortik hasi ginen. Lehen pausua hori zen. Elgoibarren edukiko dituzue, ez dakit zenbat kirol talde, zenbat kirolgune. Guk Deustun hartu genituen erreferentziatzat eta nahi genituen kirol desberdinetan probak egin, futbola, arrauna eta eskubaloia. Horretarako, bigarren pausuan, hamarkadako plana estrategikoa eta denboralizazioa neurtzen hasi ginen, eta hasierako horretan identifikazioa, kluben identifikazioa eta non lan egin nahi genuen, identifikatu genuen, gerora bilerak, zuzendaritzekin bilerak egitea zegokigun. Egin genuen horrelako ronda askar bat, jakiteko ea ze aurre disposizio, ea ze sentsibilizazio klase zegoen zuzendaritza talde horien artean, eta aurkitu genuena izan zen, bost taldek baiezko edo jarrera on bat zeukatela. Futbol taldea, Deustuko futbol taldea, Artizarrak futbol taldea, zela dela San Inazion dagoen emakumen futbol taldea, Elorri eta gero batu zitzaion, enteratu zirelako eta batu egin zitzaion, Deustuko arraun taldea, eta Arangoitiko eskubaloi taldea. Arangoitikoa gainera badauka bere izgarri bat, auzo nahiko, ez dut esango marginatua, baina badago goian, mendikaldean, eta etorkin asko ditu, bere garaian ere Bilbora etorritako, industriara etorritako pilo bate Andaluziako jendea eta 80 urte edukiko ditunak. Orduan, da auzo bat pixka bat berezia,
eta horregatik ere hautatu genuen Eskubaloia zelako eta gainera Arangoiti zelako. Eta egin genuen 10 urtetako plangintza horretan kirola estrategikotzat txertatu. Hortik, asmatzea tokatzen zen. Hor bageneukan oinarria, bagenekien aurre disposizio on bat zegoela, eta proiektuaren diseinua eta lankidetza hitzarmenak baloratu genituen. Proiektuak puntu asko eta desberdinak ikutu behar zituen, hurrengo taulan erakutziko duana, eta hitzarmenetan, egin genuen saiakera on bat, Bilboko udalarekin, zegokigun udalarekin, momentuz ez gara independienteak deustun, eta zailtasunak egon ziren, lan hitzarmen bat planteatu nahi genuen, dinamika zehatz batzuk aurrera eramateko, udalak bai onartu gintuena, bai egon ginela eurekin, ez interesantea zela, eta guk planteatzen genuen hau, saldu genuen nolabait, esaten, eurentzako ere interesgarria zela, deustu bezalako auzo batean proba piloto bat egitea, gero beste 12 auzoetara zabaldu zitekena, Bilbo mailan. Baina, bialdu gintuzten kiroletako arloetara, eta antza Euskara arloa, Euskara saila eta kirol sailak banandu eta funtzionatu behar dute, eta euren arteko deskonexio horretan ezer esan geratu zen. Beraz, beste behin ere, Euskaldunon autua mahai gainean. Euskal Elkarteak hartu zuen, ni neuk hartu nuen langile bezala, eta egin izan nuena ez zen izan plangintza, momentu jarraitzen du, eta markadako planean, baina hasierako fase honetan behintzat, proba bat egitea izan zen erabaki genuena, eta deustu futbol taldearekin hasi nintzen. Beste guztiekin, bilera horretan geratu zen, edatzeko aukera badakigu dagoela mahai gainean, eta proiektua deusturentzako diseinatu nuen, gero esku hartzea, orain kontatuko duana, eta azkenean, balorazioa eta datuen analisi bat egitea dagokigu, igual honekin datuen analisiarekin Bilboko udalak onartuko duelakoan. Oinarria, zein da, igual batzuk aipatu ditu dira, baina elkartearen beharrak. Hildo estrategiko nagusia markada honetan, ikastetxaetatik haratago gune euskaldunak sortu beharra identifikatuta, kirolguneak jomugan, lehen beste hitzaldietan ere entzun dugu, kirolak bizitzarekin duen alderatu zuen hori, eta kirolak eskaini diezaiokena euskarari. Euskarak azkenean komunikatzeko erabiltzen dugu, eta kirolak komunikazioa dauka. Leku guztietan sozializazioa, baina badauka beste faktore bat, esperientzia positiboak, euskarak behar dituenak. Hori denbora guztian bilatzen dugu, eskolak ez dugu ematen horrelako tarterik, ez dugu ematen gazteei, ez dugu ematen esperientzia positiboekin lotzeko, eta hori behar dugu, nik hemen espatzen dut, zer desberdina den gol bat euskaraz ospatzea. Esperientzia positibo hori justo momentu horretan. Eta, euskararen mailen ideiarekin funtzionatzen dugu deustun, egoera soziolinguistiko batik, egin behar dugu banatu, ezin dugu egin euskararen mai bat, eta hor mai horretan euskalgintza osoa, deustuko euskalgintza bildu ez duelako funtzionatzen, eta egiten duguna, edo saiatzen ari garena da, sektoreka. Ikastetxeak mai batean biltzen ditugu, ikastetxe horiekin gauzak aurrera eramaten ditugu gu mailan jarrita, kultur sektorearekin ere egiten dugu, kirolarekin antzeko zerbait egin genuen. Mai bat osatu, ea denok batera zer ekarri aldiogun herriari, deusturi, eta baina mai horren garrantzia, Gerora igual egin daiteke mai handiago bat. Momentuz sektoreka, hori da euskararen mailarena. Eta Aiaraldeko eta Tolosaldeko esperientziak ditugu ipar, eta horiek ere horrelako sektoren maila egiten dutelako. Orduan, banoa proiektura. Hau zen planteatu genituena, 5 kirol taldeak, eta ordenean edo identifikatu genituen, lehenengo zuzendaritzak, zuzendaritzen sentsibilizazioan, hor sartu ginen, lehenengo pauso bezala, gero entrenatzaile euskaldunen implikazioa, eta hemen diagnostiko bat igual egitea komeni da, egoerak planteatzeko, deustun badaude talde asko, orduan egin genuen erabaki, más o menos ze adintarteetan eragin nahi genuen, eta kadeteetatik berako mailetan eragin nahi genuen, juvenilekin, beste maila bateko esfortzua suposatzen duelako,
kadetetatik bera egin genuen, bale? Eta hor entrenatzaile zeuden, aztertu zeintzuk ziren euskaldunak eta zeintzuk ez, zenbatekin, ez? Behintzat, minimoa bada entrenatzaile euskaldun bat egotea taldean hori aurrera eramateko, eta hala ere, hau dana da, taldea euskalduntzeko aukera bat. Honek ez du esan nahi, entrenatzaile euskaldunik ez badago ezin denik egin, Gurasoentzako tailerrak planteatu genituen, gero sartuko naiz, jokalarien elkarrizketak, lehen taldea erreferente izateko ariketa, eta bueno, hori azkena esen suertatu. Zuzendaritza taldeak, beraz, euskara lantzeko erantzukizuna. Sentsibilizatzea. Gaur egun, daukagu aukera falta. Euskarak dauka aukera falta. Igual, Elgoibarren aukera gehiago ditugu euskaraz hitz egiteko. Egoera soziolinguistikoa deustun edo Bilboaldean zailagoa da. Badago jende euskalduna. Datuetan, ez dakiten, 35 urtetik berakoak 80% daki euskeraz. Badago. Baina, aukera gutxi ditugu, zergaitik ohitura ez dagoelako, lekuetan egiteko. Non egiten da euskaraz ikastetxeetan. Beste lekuetan ez. Hori da gure erronka nagusia, azalaraztea kiroltaldeei, euskara eta kirola oso erraz, edo dela errezen lotu daitekena eta ustegu eragin handien eduki dezakena. Horren jabetza, zuzendaritzekin, orduan bilerak, horrelako aurkezpen bat egin nien, eta aldekotasuna nahiko argia da, uste dute Elgoibarren egoerantzeko aurkituko dugula. Gero, entrenatzaileen formazioa. Entrenatzaileen formazioekin, hemen gauza desberdinak planteatu daitezke, modu desberdinean. Nik eta EBT aholkularitza enpresarekin egin genuen formazio saio hau, eta egiten edo begirada non jarrita, lehenik eta behin entrenatzaileak hezitzaileak gara. Hori argi eduki behar dugu. Kirolean gazteetan hezitzaileak gara. Eta hezitzaile baldin bagara, ari gara laguntzen euren ahoskotasun maila hobetzeko. Euskara sartzen baldin bago entrenamenduetan, ari gara hobetzen euren euskara gaitasuna, euren maila, eta ari gara laguntzen gero akademikoki erraztasun handiagoa eukitzea. Zergaitik, inkontzienteki kirolean sartzea erreza delako. Hori saiatzen gara alde batetik formazioan, eta bigarrena formazio asko jasotakoak gara igual, eta batzutan geratzen gara sentsibilizazioan. Eta kirola dauka berezitasun handi bat. Voluntariotza eta prekaritatea. Orduan, nola jokatu edo zer egin aldiogun ez izateko formazio hauetan el hombre del euskera. Zein aldegun, entrenamentuak hobetu. Horrela baldin bagoaz, entrenamentuak hobetzera baldin bagoaz, entrenatzaileak igual ateak gehiago zabaltzen dizkigute. Hori da bilatzen genuena. Horretarako zer identifikatu genituen. Entrenamentua lautan banatzea. Horrek errazten zuela. Sarrera, nola egiten dugun agurra kirolariekin, beroketa fasea, teknifikazio fasea edo entrenamentua bera, eta lasaitze fasea. Modu horretan, ordenatuta horrela, egin genezakeen, esfortzuak neurtu eta erronka batzuk mailakatu. Horrela egin genuen. Lehenengo eta behin, gehiago kostatzen zaien entrenatzaileek egin dezatela, harrera eta itzulera edo lasaitasunera buelta, euskera saiatu daitezela, aldagelara sartuta, kaixo zemuz, ondo, venga, guazen erdigunera, guazen zelaira, hori esatia ez da inzaila, erderaz dakien, euskeraz ez dakienak ere egitea daka, txuleta txiki batekin, hori pentsatzen genuen. Gero, beroketa fasea. Beroketa fasean, bi berotzeko modu zeudela. Bata, errutina, eskoak aurrera, belaunakora, gerria, betikoak, bilara, bale. Hori ere, errutina bat bihurtu dezakegu. Eta errutina horretan, gure helburua beti da, hemen ahoskoa lantzia gazteekin, eta euskara txertatzea bai, baina ahoskoa lantzia geneukan fokuan. Orduan, esan genuen, bale, errutina hau erakotxi aldiegu lehenengo egunetik, eta euren kabuz egiten dute. Nik oraindik goratzen dute infantileetan ikasi nuen errutina hori. Orduan, fijo egin dezaketela, planteatu genuen hori. Beroketa jolasak, beroketa jolasekin berotzeko aukera badago. Beroketa jolasetan, hizkuntza nola txertatu. Ebetetik hori lantzen dute, horrela sartzen dute, eta formazio hori erabili genuen.
eta teknifikazioan, hor jolas desberdinak eta pixka bat zailagoa da, azken fasea litzatekena. Hau nahi genien eskaini entrenatzaileei. Zergaitik, euren entrenamentua hobetze aldera. Kirolaren psikologoa naizela ere aipatu dut, eta hemen, ari gara lantzen ere, nola sartu entrenamentuak hobetzeko, taldeetan adibidez, talde kohesioa edo gazteetan ere autokonfiantza arazo nahiko txogoten dira, ariketa batzuk entrenatzaileak txartatu dezaketenak, hizkuntza erabiltza ezinbesteko dena, talde kohesio bat ondo sortzeko. Hori buruan daukagu, hortik ere lanean gabiz. Nik kontatzei zuet, zuek informazio guztia ukitzeko, ideia berriak. Eta gero gurasoak dira parte fundamentala. Gurasoak jakinin behar dute kluba zertan dagoen, komunikatu egin behar zaie, parte izan behar dira, eta batez ere niri interesatzen zitzaizkian gurasoak, gero jokalarien elkarrizketa horietan partaide egin nahi nituelako. Hemen ere kontatzen dizuet, Ortuellako kasua, Ortuellan guraso taldeekin egiten zutena oso interesante izan zen, eta zen tuterakoek planteatzen zuten gauza antzeko bat. Zenbat guraso joaten dira kirolgunetara aurrak eramatera. Pilo bat. Eta horietatik asko, edo deustun behintzat, ez dakit euskeraz. Planteatzen zen, edo Ortuellan planteatzen zuten, euskara klaseak ematea, entrenamentua iraun betartean. Irantzen ideia bat hartu nuena, eta zen nuen ez da txarra. Eta gero jokalarien elkarrizketak. Ahoskotasuna lantzea, esan dut lehen, ahoskotasuna lantzeko zer egin dezakegu ikastetxetik kanpo. Oazen kirolera. Nik esaten dugu, oazen kirolera. Eta kirolean, ez dakit, aprobetxatuko dut, Jokin. Zer egiten diote Jokin EITB baten? Partidu ostean? Elkarrizketa. Eta hori ze, gustauko zai, Zer egiten diote ez dakizen erreferente hor daukatena? Elkarrizketa bat. Hori ideia horrekin jarraitu nuen, eta asmatu ere. Gero ikusiko dugu, bale? Eta lehen taldeko erreferenteak. Lehen taldeak erreferente dira gazte guztientzako. Hori oso argi daukat. Eta herrietan nik eskatuko nuke edo, lehen mailako erreferente horiek albo batera usteko. Erreferenteak bilakatzeko klubeko lehen taldeak. Hor irabazteko askoz ere gehiago daukagulako gertutasunagatik. Orduan, guk gure lehenengo taldearekin saiatu ginen pare bat ekintza egiten gazteek ikusi zezaten. Eta hor, atera zen euskararen aldeko partidua aurrera de Ondarruren kontra jolasten genuela aprobetxatuta, horrelako dinamika bat egin genuen. Eta gero, korrika eta euskaraldiarekin ere, saiatu ginen txertatzen, eta azkenik, gertutasun horretatik, joan ginen, ni eta beste bat, beste pare bat aldeetara, eurenkin harreman eukitze aldera, egunero gaudelako kirolgune berdinetan, eta eurak ikusi zezaten gure hizkuntza euskara zala, eta kirolgunean nire erreferente zirenak hirugarren mailako talde horietara heldu nahi dugunak, euskara hitz egiten dute. Eta hemen nire esperientzian ere lehen esan du aurkezpenean, dantza irakasla nintzen, ikastolan dantza irakasla nintzen, hirugarren mailako futbolarian nintzen, nik badakit ume askori, sekulako burua ustea nintzen laurentzako, esaten zuten, baina nola izangoa futbolaria eta dantzaria. Hausten ditun estereotipo asko, eta lortu nuan dantzetan egotea 30 piku mutil. Hasieran lan dituen 6. Baina gauza horiek aldatu aldirela, hori da mezuak aldatu aldirela. Egin egin behar da, baina aldatu aldira. Eta ohitura horiekin ere, nire helburu nagusia zen, hartzen nuen edozein taldekide eta egoazen horrak abetea daudela. Eta zen moduz, pare galdera tonto, baina ja geratzen direla, azten dira, hori da, gertu egotea lehen taldeko erreferenteak, zergaitik, lehen mailako erreferenteak ez daudelako gertu. Baldin badago baten bat herrian, lehen mailakoa, horrei eman kaina, Eta hitza hartuz dinamikak da elkarrizketena, aipatu duguna. Eta 3 hauek hartzen dituen nik zutabe. Esperientzia positiboak, kirolean lortzen dituzte, eta ahoskotasuna lantzen dugu. Eta orain jarriko izuet
proiektua ulertu dalako zein zen helburua, ez da? Zein zen dinamika, hitza hartu zena. Agertzen dena finean da, proiektu horrek ematen duena praktikan fizikoki, bai? Ikusiko ez zuena da, zer haintzen zaien aurroiei eta gurasoiei eta taldearentzako ere taldearen irudiarentzako zer ematen duen. Bideo bat, 10 minutu ingurukoa, baina ez duguna da nahi ikusiko. Laburpena, nik esaten duena ez? Hori, Jokinen kasua jarri duen elkarrizketa, bai. Elkarrizketaz aparte ze gustatzen zaila gazteeri. Jode, eske sartu nuen golazo bat. Ez? Nik grabatuko izu, nik esaten duen, nik grabatuko izu, gola. Eta ematen nien, tal kual, eurek ikusi nahi zutena, laburpen bat. Euren golak, euren aukerak, euren... Bai. Eta horrela, pues ez dakit zenbat minutu. Goizean goizara joten ginean, grabaut... Bueno... Ondo zetorren gero arratzaldean partioa zen eukanez goizko saldu behar zan, eta bakizue. Orduan, bueno. Bai, eta hemen ikusten dira, laburpena. Ez dakit pixka gehiago utziko izuet, baina... Bueno. Honek lan bat daka, eta lehen aipatu dute. Udalek, inbertitu egin barko luketela gehiago kirolean, nire ustez ere. Ni bolondatrez juten nintzelako goizeko 9:00 hau grabatzera, baina hemen lan eskaintza bat dago, proiektu honetatik gauzak lortzen dira. Eta gauzak lortzen dira ikusi, 10 hau, hor ez dakit berak sartu duen gola, baina bera da nire proiektu hau funtzionatzen duelaren seinale, bere kasua. Da gehien gustatu zitzaidana edo markatu ninduena, bai, da familia hijitu bateko semea, familia guztia dago gradan, partidua ikusten, eta 2 aldiz joan naiz talde hau grabatzera, lehenengo gunean, baina nola elkarrizketak, ez? Eta hor etortzen ziren, kojo kostata. Aukeratu nituen 2 dantzetan zeudenan nirekin, eta beste bat. Bigarren egunean, hirugarren egunean, sartu zuen kriston golazoa. Babakizu eze, partidu ostean bera etorri zela. Markel, gaur nik egingo dut elkarrizketa, eta nipa, hola bai. Hor jakin nun, funtzionatzen zuela, nik buruan neukan hori, eurak nahi dute laburpena ikusi, nahi dituzte euren aukerak ikusi, eta elkarrizketarena badauka beste esto bat. Da, ikastetxek lortzen ez dutena, egoera errealetan kokatzea. Bai, hemen daukat egoera erreal batean, eta euren bizipenak dira kontatzen dituztenak, bale? Bueno, noa, Orduan, partida eta gero, ni eskinara batera juten nintzen, eta hemen bukatzen da. Kaixo, ni Dani deitzen naiz eta 13 urte ditu. Terioren kontra jokatu, partidua oso ondo egin dugu, asko jokatu dugu. Bale, hau da bera. Igartzen da, ze ahoskotasun maila basua daukan. Igartzen da, ze ondo egin nahi duen, zelan pentsatzen dituen esaldiak, ostra, hor, edo ez dakit irakaslerik baldin badago, baina baldin badago, seguru nago hau ez dugula lortzen klaseetan. Eta lortzen dugu kirolean. Orduan, ze magnitude hartu dezake kirolak gure euskalduntze prozesu honetan edo gure gazteei transmisio honetan, bai? Gol bat sartu dut eta oso pozik nago nire partidoekin. Oazen hitz egitera golari buruz. Nola bizi izan duzu? Nola izan da jokaldia? Corner bat atera dugu eta ni kontrol bat egin du. Ez dut ikusi porteria, bota dut eta gola sartu dut. Bizkarre zeunden, ez? Bai. Bueno, ikusiko da gero bideoan, Bai. Eta taldea? Zelan ikusi duzu taldea? Oso ondo. Zer gustatu zaizu? Lasai egon gara, asko jokatu dugu galearekin eta zer gehiago. Oso ondo. Kaixo, Galder naiz, 13 urte ditut eta Deustuko futbolaria naiz. Vale. Gaur bere kontra jolastu dugu eta partidua irabazi dugu eta ondo joan da. Bueno, hemen utziko dut, bale?
ez luzatzearren gehiago. Hori, nik uste orain galdera egiten baldin badut, ez? Danoi gustatuko litzaigukela, uste dut, horrelako proiektu bat egingarri izatea. Ez? Lortuko bagenu, ez dakizen kirol klubek egongo zareten hemen, baina klub guztiek horrelako zerbait egitea gure gazteekin, txertatuko genuke euskara seguro. Euren ohituretan sartzen hasiko ginateke. Kluba ere euskararekin guztiz lotuko genukela. Eta, esan dugu, honek behar du baliabide bat. Baliabide bat, behar dalako kamera bat, behar da mikrofono bat horrez dagoena, behar da pertsona bat hori grabatzeko, hor egoteko, lan hau montaje hau egiteko. Kasu honetan, euskara elkarteko langileak egiten zuen. Osea, bai, orduan, honen evoluzioa kontatuko izuet, edo ja bukatzen joateko ere, bai, honek behar du, behar du, Elgoibarren ondo ari zarete momentuz. Así que behar du pertsona bat hemen egotea, behar du kamera bat egotea talde guztietean, mikrofonak. Espaldin badaude, guk pentsatu dugun hurrengo pausua zein da, gurasoak inplikatzea. Gurasoak egunero joaten dira euren partidoetara, eta edozein guraso taldeetan daude guraso motibatu. Guraso motibatu batek, hor jartzeko kamerarekin grabatu eta elkarrizketak egin, igual konbentzitu daitezke. Ez? Gero norbaiteri pasa eta langileak behintzat montajea bakarrik egitea. Hori da pentsatu duguna, bai? Ikusiko dugu hurrengo urtean lortzen dugun edo ez. Bai, ni esperientzia hau kontatzera nator bakarrik, kontatzen dizu, eta orain asmatzen den PowerPointaren bukaera jartzen. Orduan, zuzendaritzak, entrenatzaileak, gurasoak, jokalariak, eta udalak. Danek batera lortuko dugu, kasu honetan guk behintzat berbaizun markatu genituen helburuak lortzea. Zeintzuk ziren, gazteen ahoskotasuna lantzea eskolako esparrutik kanpo, kirolkuneetan euskara geroz eta gehiago entzutea, eta 2030an albaldin bazen gune euskaldunak izatea, eta horretarako, hori bukatzeko, hau zen aukeratu nuen esaldietako bat. Naiz eta etxetik euskara ez jaso, inguruan euskara asko entzuten badut, erreferente asko baldin baditut, euskaraz kontsumitzeko aukera asko baditut, eta euskara balio indartsu eta egokiekin lortzen badut, nahiko normala izan daiteke lagun artean eta beste hainbat harremanetan euskaraz egiteko ohitura izatea. Uste dut, kirolak danak batzen dituela. Eskerrik asko.